Euskal Herrian, beltzarana izatea egokitu zitzaidan 11 kolore sortu baino lehen. Aurra nintzela, nire herriko eskolan apenas ikuszitekeen azal ilunik. Berealdikoak entzundakoa naiz, buton moro eta antzeko zerrenda luze bat. Eta bai, azal iluna genuen umeok ere, haragi kolorea deitzen genion, zera, haragi kolorea omen duen beste margondi. Ikusten duzu mutiko hori zigita dagoena, egurrezko alkian, hori Usman da. Aterpetxean bete izkarrak sortzen ditu, ez da sekula baretzen. Egun guztiak ez du hitz egiten. Salbu zigaro bat eskatzeko hori bakari, beste guztiak ahaztu zaizkio. Denek esaten dute erotuta dagoela, bai, erotuta. Itxarraza da, baina nik ulertzen dut. Nik ere badakidalako. Zer den espiritua itzulita ibiltzea, eta abiatzen denean ez da erraza berriz elkartzea. Nik ikusi dut, Libian, Algerian, Marokon, jendea galduta, etxita, nahiko hilda, baina bizi. Bizi, jakin gabe norako, jakin gabe zertarako. Hemen ere berdina da. Marokon, jendea galduta, etxita, nahiko hilda. Begira, hor dago Osman, gaur ere, bere egurrezko aulkian. Ikusten duzu, zer ari ote da pentsatzen?